altzatei. Bueno, zer da hori? Hau da, lehenengo mailatik zein mailatako izundue azalak aukeratuko. Zuen ikusi ezuka ez? Politan editu alda. Pasa. Ia, a ver. Ikatzen du? Zuen ikustera. Zorrilu, estela? Txarka igual hemen goien jarrita? Nogetu ikusiko dugu? Eta jatzea. Gogoratzen altzate guk zer egin egin genuen? Ikastolako haurrek asko irakurtzen dugu, horri esker bidearteko hautsa. Ikusi. Kultura asko, historia bat, hau batzatzate hau liburuaren eguneko txartela, ateraziko txartela. Eso. No significa nada. Kontxitxo txuria ezagutzen desutik? Bai. Bai? Nik ez. Txotxapate polita. Hau da, lehenengo ak egindakoak. Zergatik ikunean, marrazki politak dituelako, asko gustatzen zaigulako, ondo osatua dagoelako, animalia gustatzen zaizkigulako, oso polita delako, Laubidietan irakurritako lehen ipuina delako, bida gauza polita. Beraiek hemen irakurritako lehenengoa. Eta fijatuz, marrazkiok. Eta gerra. Gerra. Hau da, lehenengo B. Miren txirintxaketan. Txirintxaketan. Hau ezagutzen duzue? Bai? Bai. Males irakurriko duzu, zure jarri dute dauen? Hemen. Gero batean miren. Txirintxaketan. Txirintxaketan pixamurdea sartu zitzaidan. Baina batean haize bolada bat etorri zen eta Europara eta Amerikatik bidaiatu zuen. Azkenean, New Yorkera iritsi zen. Han abentura asko osatu zituen. Eta jarri dituzte New York, Paris, Viena... Hau ezaguna dugu. Justo ikusi ipuño tabletean. Justo batzu. Zer gertatu zitzaion nini? Kaka izio dira eta azkenean txakurra pintzura, kaka. Txakurra kaka izio dira. Mosteak berintzen, bat kaka intzio bat Txakurra Bida, eta jarri dute, hau, zein egin duen? Non jartzen duen? Bai, hemen, lehenengo zek. Eta esaten dute, animalia asko ateratzen da, oso ongi ulertzen da, parregarria da, kakamota asko daude, marrazki politak ditu, zer gehiago, satorrak kaka txikia egiten du, oso divertigarria da, pikin bat nazkagarria da. Horita da, Ia. Hau da, bigarren bendur gutxa. Hau ezagutzen duzue, hori? Ze bendurra! Amatxo, deita. Bendurtuta dagoak nun bai. Bera ze polita egin duten hemen txotxatzen da. Gauza.